Bueno, arratsalde on guztioi berriro, eskerrik asko pazientziagatik. Gauza praktiko pare bat. Baten batek ez badu lortu wifira konektatzea eta galdetzen badizue usuariota da estudiante eta klabea estudiante. Bigarrena, pasatu dizugun proiektotxo honetan amaieran dago zuen biharko kontzertu jai reiferako sarreratxoa, bai? Hori honekin zuzenean bit sarrera daukazue, ez galdu, bai? Ez benetan. Pintiun brigada. Eta, bueno, orain pasatuko gara, gaurko saioaren bigarren logika batetara, ekarri ditugu hiru kasu praktiko erreal, ezberdinak gaien artean, pentsatzen laguntzeko guzti honen inguruan, baina eurei tartea zabaldu baino erinago, bai nahi genuen gu isildu eta zuek zerbait esatea orain arte ikusi duzuenaren inguruan. Egin ditzakezue zaratak, papela gota, zer iruditu zaizuen, isili gelditu. Ez dakit nik, desde luego, nubaitetik aztearen ez, eta aregunkeri bat esateko. Nentorren gehiago jente bategatik, eta aurkitu dut gai bat. Zan dut, mamia dagoen, gustatu zen. Zan dut, egorkari Illuminati ez dakit, baina ilusionati bai. Hori sentitzen dut dara. Ari gara, hormari begira. Bueno, besterik ez badago, beste gabe, baina, mesedez, zuen iritzia interesatzen zaigu, are gehiago, uste dugu hori dela honen funtsa, beraz, gero ere esan uste duzuen. Alde, kontra, zen, edo zer. Bueno, Alberto, nahi duzunean, ekimenen kasuarekin hasiko gara. Gure kezka, gure proiektuan eta pixka eta saltzea. Ni lurrera jaitsiko naiz pixka bat, beste teoria edo beste konzeptu eren ondoren. Guri hiru galdera proposatu ziguten, ez? Edo hiru pixka nortzuk gara, nondik gatozen, nun gauden, edo nola lortzen duen ikateak eta zeintzu dira gure beharrak eta gure horretzen. Nortzuk garen, ekimen bat izue elkarte bada, duela jaidu urteetan gure sortu zena, euskarazko edabideen kargu bezala. Oso edabide diferente, motaskotarikoak eta baina denera, pixkatan guztia ditu dugu behatokia ditugu, betegia ditu dugu Euskal Herrien behatokia, eta hortik gatatzen dizkigu, 128 edabide garela, daudela, euskera gutxian funtzionatzen dutela. Zira gutxi ez da, zuetako askoz gutxi dela pentsatuko zuten. Euskera gutxian funtzionatzen duten edabide. Hiru unibertsitate daude, barruan ikerketa taldeak idazkatena, euskarazko edabideen inguruan aztertzen ikertzen dabi, eta barruan 41 ikerlari. Modu batean edo bestian, euskarazko edabideen inguruan lanean ari direnak. Edabide zerrenda, universitateak baitare eta ikerlariak eta hori. Beste visualizazio batean bizkate zenoteko edabidea da den eta beste mapa batean askoz barrio eratutxuko izate, baina hemen gure uniberso hori bizkate antolatzeko zeiak batzuk egin ditugu, zer edabide motoa diran, gehienak dira paperezkoak, 1900 markatik gaura zugarrizko goraka da eta jarraitzen du, edabideak sortzen eta uste duzu hemen tokiko edabideen goraka da, etengabe ez da.
Hemen, hau da ikerketarako espazio bat, hau guretzako importantena da hemen sortu dugun datutegi bat. Edabide guzti hauen datu base oso interesgarri bat eta ikusten pixkate erakusteko nolakoa garen, ezta? Hemen, adibidez, hemen dazkagun mapa batean jartzen dugu moduan, adibidez, euskarazko edabideen paperan banatzen diren edabidean, nun banatzen diren, hori da, ekimen elkarteen barruan daudenak, eta hemen daude, ekimen elkartekoak ez direnak, baina ere euskarazko edabideen direnak, gratiaren kasuan beste distribuzio bat dago, askoz gehiago dira ekimenekoak ez direnak mendebaldean, telebista ere beste distribuzio bat dago, ez da sartzen euskarazko edabide publikoak, ETV eta hori. Piskat irudikatzeko zeintzu garen eta ikusten da asko bagarela eta zabalpen nahiko, Euskal Herri oso nahiko ondo banatu, ezta? Gutxinez, erendu Euskaldun edo Euskal Herria eziden erenduetan. Hemen adibidez, badakagu, gu egizan da treslorekin oso pozi daude, hiru unibertsitateen lan esker sortu den tresla da eta edabide esker. Hemen hiru motetako lana daude bat, hiru motetako datu basea daude. Datu sozioekonomikoa, hemen sartu ezker adibidez, edabide bat aukeratuko bagenu, hemen adibidez, nagoen botu ezta, aldaiz, Boto aukeratuko bagenu, hemen aterako ditzen dute ze herrita manatzen denan boto, eta hemen adibidez sakatu ezker, lurralde izaneko kontan, adibidez, boto banatzen den edabideen eremu, banatzen den eremuan ze azalerakan, da hemen Euskal Herriko azalera zein den. Konparatzeko aukera handiak ematen dugun tresna da, demografiari buruzko biztanleria datuak, edo azpiegitura datuak, hezkuntza zentroa, 15 daude Durangon batean, ezta? Euskal Herriko datuak kasuntan ez dago. Internet sarbide administrazioa, hemen ikusten duzuen datu hilo sozioekonomikoen ikuspegitik oso importante izan daitezke, gure sektorea bizkara aztertzeko. Horrekin batera, dauzkagu datuak ekimen analitizatuak, hemen dago sektore osoaren interneteko datuen bilketa hori bat dago. Hemen kasu eta sesioa eta erabiltzaileak hilaren dauzkagu, eta adierazle baino gehiago, Twitterretik jendean zuen bat konektatzen da, sakelekotik zenbat konektatzen da, progresiori nolakoa den, hemen dauzkagu filtroak jartzeko aukerak, tematikoak, tokikoak, nazionalak, azterketarako tresna potentuak, gauza hauen Nogi batean interesgarrena da, sektorea jarri dela doz gauza hau konpartitzeko. Imaginatzen zuen bezala datu horrek batzuetan oso enpresa bakoitzen datu ez da. Eta batzen ez, hau guztia eskan martxan jarri genuenean komentatu genuen. Eta datu horrek nola visualizatuko genuen, batek ezazuko nik denen datuak guztien ditut, baina ez dut nahi beste datuak guztien. Azkenean lortu genuen konsenso bat esateko, guazen denok denen datuak guztia. Horrela ikasiko dugula. Orduan, hemen sartzen botoko kudeatzaileak, behar ikusi ditzazkez bakarrik botoko datu, ez eta Goiena, Berria, Argia, eta gehiak konparatu ditzazkez. Sartu, bi aukera eta ikusi bakoitzaren progresioa nolakoa den. Gauza importante bat, ez? Gero dazkago beste datu base importante bat, eta da gure edabide bakoitzak erantzundako galdera, hogei bat galdera, inkesta bat, datu pilo biltzen dutela,
Ditu ekoizpen maila, banaketa merkatuatze sistema, sustapen eta marketinga, enpresa egitura azpiegitura teknikoa, berkuntza maila gaztu, sustapen eta marketinga, ez? Nun ze bide erabiltzen diren marketinga egiteko. Emaitzak zein den balorazioa. Marketing kampainak balantzea eta emaitzak, ez? Demagun ekoizpen mailari ematen baldin badiogu, saiora gertzen da, paperezko ekoizpena zenbat ale argitatzen den astero guztia, zenbat ale urteko, zenbat mantendu ote den, ikusten duzuen zela, datua. Gu datua behar ditu, betzitzen datu behar ditu, datuak baditu gure biziko aldiz, kasuetan. Eta beste ze importante bada, datu publiko, datu sozioekonomikoak, datu egiturazkoak edo enpresanak eta datu publikoak. Kasu honetan dira, diru laguntzak, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Bizkaiko Foru Aldundia. Banaketa, sektoreka eta bakoitzaren eguneko nazionalak zenbat jasotzen duten, beste zenbat jasotzen duten. Horrekin batera, dakago beste zera importante bat, audientzia datu bat, hau da, 2015an HPSek egindako inkesta oso importante bat. Hemen ere, datu egin baditu, hemen aukeratzen badi dago erabide bat, boto egiten badu. Hemen agertzen dira hainbat adierazle, alde batetik sektorea oroa, euskarazko erabideen sektorean irakurtzen dutenek nola garatuta dauden, hau da, ekimen, hemen sektorean sartzen dira ETB eta beste erabiltzen, eta gurean oso eta izan ditzake. Ikusten duzuen bezala, ordu askotako ematen duen tresna da, jostailua da. Jostailuz ezik interpretatu da, ez da? Hor pizkate, hortara pizkate izan gura pizkate, entertu nahi zuen pizkate galde edo. Hau da, nortzu garen edo nondik datozen. Hemen guztot datu asko daudera eta garbi daukagu nortzu garen gu eta nondik datozen. Nola horretzen ditugun IKT-ak. Hasieratik, ekimen bezala, badizue sektore enpresa asko daude, diferentea dira, batzuk oso ondiak ez dira, baina ondiak badira, herria bat ez dago, langiletik gora dabil, eta ez batzuk dira elkarteak, hiru lau lagun azkatenak, IKT eta egon daiteke kezka ezin da, berdin izan. Baina guk ekimenen bintzat hartu genuen egin nahi genuela gauza sektoreak begira proiektzio bat zer behar duen sektorea eta nola bilduko dugun edo nola erantzungo dugun behar duen hori. Eta beti aipatzen zen, hasi-hasiatik beti jende esaten zuen neurketen behar. Neurketen behar duzula. Horkapera aipatu zen egizan. Gu euskarazko erabideen konsumoa esaten dugunean, handia da, txikia handia, handi txiki, zerekin, nola aztertu hori eta hori. Horrean, neurketen behar da, ez da? Horregatik sortu zen ahi ez ekimen analitiz, eta horregatik ekarri dugu hau irudikatzeko sektoren nolakoa dira. Problema zein da, oain datuak ditugu, hori beti zen da, ez da? Jakiteko tamaino eta lehenbizi datuak ditu da. Datuak lortu ditugu, garen problema da, iritsi gara guetuak, audientziak ez dira hain importanteak. Horiz dira hain baliagarriak. Erabideen konsumo aldatu da eta aldatzen nahi daten gabe, edo eta hori Goldo eta Xebi eta Gorka oso motorizatu dute hori luz pixkat. Eskotan, galdera hauek egiten direnean, galdera honen audientzia, ez da? 2015an HPSek egindako inkesta bat, 8.000 lagun, 8.000 elkartzen ditu. Ez zuen bezala, inoiz egin den interpretaik handiena. Asmoa zen gainera iristeko tokiko eta gara. Jendea irabizten zitzaion, atzo ze irako izan hori. Atzo ze entzun zen hori. Eta jende asko badakigu eta
Pentsatzen bali guzka batzutan, ez dakiguz, nun irakurri dugun, bakigu zer irakurri dugun, bakigu zer notizia jaso dugun, nun, batzutan ez dakiguz oso, nun irakurri dugun, edo nundi jaso dugun, iritsi zaigun Twitterretik, Facebooken ez dakit nor komentatu zuen. Zer, konsumoa gero eta gehiago da, adinea da, askotarikoa, aipatzen da tximeleta efektu, ez da, pantalla asko, dagoaz, inork ez du oso jende gutxi irakurtzen dugu ja periodikoa eta telebista saio hori, edo konsumitzen dugu nahi dugunean, konsumitzen dugu hainbat tokitan, pagoa saltoka eta egiten dugu gu gero iragaratu. Orduan, audientzien beren, fidagarritasuna eta sorretan, zalantzan jartzen hasi da gazte. Eta ez da, egiez egitagatik, ez da, esateagatik ezke txikia, gure datuak ez dira txarra, gu. Hartu ditugun datua kontuan hartuta, ikusten dugu gure irismena ez da txarra, gure penetrazioa gure jendearekiko ona dela, baina audientziekin badakagu pixkat problema. Bigarren problema planteatzen zaiguna da, pixkat datu guztiekin zer du, nola interpretatu, nola zuku atera, ez da. Hau da, lehenbiziko aldiz, baditugu, milaka datu, gurutzatzeko aukera asko, hemen guztu bali dauzue, adibidez, inkestan azterketan, esan dugun, adibidez, gastu eta horrekontuen azterketan, ez da, hemen agertzen dira, produkzioa, kudeaketan, garapenera, sustapenean, zenbat gastatzen den, bakoitza, zertan gastatzen den, nundi datozen datu da. Gurutzaketa egiteko aukera asko dago, baina filtroak eta gaude. Baina, hemen behar ditugu hain, hau guztia interpretatuko duten, bai ekonomilariak, bai soziologoak, biologoak ezakit behar ditugun, teknikariak, eta hori pixkat laguntza tekniko hori ere kontrol eta behar ditugu gauza hori zuko ateratzeko alde batetik behar dugu jakin zer dira benetan importatzen zaiguna, behin datua jasota zer egin nahi dugun datu horrekin, eta gero datu hori zer esan nahi duten. Orduan, badago beste tresna bat horiek pixkat igual egin da hasi, baina hemen bildu ditugu gozak gehienak, hori badakagu beste proiektu bat dokusat editzen dena Edoiarrekin baratzen ari garena, eta hori da usartzen baldin basea argia, eta ikusten baldin basu, Ruper Aldorikan azken diskoa, ezta? Zu jakin nahi duzu, baina guzuzu Ruper Aldorikan indako elkarrezketa maravilloso hori, argian egiten dutena, baina esan nahi duzu, eta igual oinatiko aldizkarien ere egin dute, edo segin duten berria, dokusare horren bidez, edukiko dugu olako desplegable da, gehiago jakiteko hori, ezta? Eta hor, euskarazko edabideetan agertutako, horren inguruan agertutako beste notizia guztiak bilduko dituela. Urkulluren proposaren bat politiko, azken proposaren politikoa, Urkulluren inguruko azken hilabetetako notiziak eta horrekin zer lortu nahi dugu, konsumo hori, tximeleta konsumo hori, jendea azken altoki batean, baloa beste batean, gutxienez lehen buelta hori fidelizatzea euskarazko erabide ikustea, lehen salto eman bentzepela euskarazko erabide artean. Hori da, beste tresna bat pixkat, garatzen ari garena eta logikoki do, pixkat, gure ustez lagunduko dugu ez da. Orduan, zentzu dien gure beharrak pixkat hori da, horra eritxin egin ez da. Datu hau interpretatzen laguntza dago. Hau, olako tresna ez daka, sektorea egituratzen dut digarean, guretzako lagun izan da, sektore bat,
referentzia ez, baina laguntzen izan da batzutan, lagunera Euskararen inguruan nahi den enpresen hizkuntzen klusterra edo, ez? Bueno, klusterra ez da eskalako dato, ez da bilduta enpresa guztien dato gu dituen bezala. Beste klusterretan ez, dato hori ditzen altxor bat, benetan. Hau ez, administrazioari eskaini altzaio, eta esan, bueno, zuek ez, baldin baduzue sustapenen inguruan egiten den proiektzioa hainbat urtetan, hemen egin dezakezuen, nahi baldin bazuen jakin, langileen baldintzak lago dira, nahi baldin bazuen jakin, edo zer gauza, hau oinarrituta dago, olako inkesta hori, inkesta geu diseinatu zago. Egin ditzazkegu inkesta berezitoa. Osea, nahi baldin badu dator urtean galdetu Davidei, ze hitzarmenak dazkaten nazioarteko, ez zer enpresek edo ze hitzarmenak dazkaten hainbat udalekin. Daiteke eta meratako edaratu guzti. Beraz, hori da modu bat, pixkat hori zuku ateatzeko, behar dugu beste laguntza mota, beste batzuen gana jo. Eta hori, betzako proposamena ditzake, lantan horien izatea, holako datu base handi batekin ze zuku atera daitekeen, ze tresna dauden zuku ateratzeko, ze garapen posible edukitzazken. Eta bigarrena da, inkesten asunto hori esan duguna. Iritsi gara goituan nun inkestak batzuk baditugu, eta datu gehiago ditugu, baina konturatzen gara datu horiek zenbakitan gelditzen direla eta gure errealitatea zenbakitik aso zarata bat. Neurketa kualitatibo horiek behar ditugu. Jakin, ez nola zenbatek konsumitzen duten, eta nola konsumitzen duen, zenbatik konsumitzen duen, eta zer espero du jendea. Eta hor, proposamen teoriko hori nik uste dut, egin dagoela, Koldo, Gorka eta Xabik eta Errota digitaleko jendea bizkatu egizten duten buruz badago, falta zaiguna da proposamen bat. Nola egingo genuke Euskal Herabiden konsumo kualitatibo hori nola lortuko genuke. Nola egingo genuke neurketa kualitatibo. Datu hau behar ditugu, beste datu batzuk behar ditugu, hemen beste galdera batzuk egin behar zaio hedabideari, hemen galdera gehienak dira datuetan dira. Zenbat zure aurrekontua, zenbaten sartzen duzu sustapena, zenbat banakera zenbat beste garetan. Baina hemengo datu gordin hau, datu sozioekonomiko hori, da, ateako bagenu euskararen ezagutza ehuneko 60 gora den eremuetan ze Dabide mota konsumitzen dira. Hori eta hemen da dut datu. Horrek esan dugu. Hori aztertu egin. Berrikuntza maila bera joan den udal eremuetan nola joan da euskararentzako aurrekontu, ezta? Hor pista batzu behar ditugu. Eta uste dut, bako foroetan gauza hori pista plantatu da. Orduan, txona bera hori ziren bi eskaera edo bi galdera plantatu daitezen, ezta? Nola interpretatu datuak, inoiz esan ez ditugu eta egin dituguna, eta nola audientzia kualitatibo horien proposamen zehatzak hori. Eta beste baita ere, administrazioaren aurrean gutera ondarren gulako proposamen hori zuea, ez dut gero eta gehiago dira zenbati, zenbat, kontuan hartu gabe ez eremuka, ez espazioka, ez nazionala, ez tupikoa, zenbaki gordinean geratzen dira, edo geratu nahi dute, hori bizkat hori buelta bat eman, edo ditzen proposamen, beste proposamen bat, behar dugula ditzen. Txura bera hori uste dut, Esan da gure berko erronka,
bihar horretan jardungo gara, horrein bigarren erronka, gehiago konplikatzea bera, Josu Galeñoi eskatu dugu puntu eus protesten lana emateko puntu esetik. Lana emateko, aukera. Lana ematen hasi baino lehenago, bi gauza komentatu nahi ditut. Lehenengo kuña publizitario bat, jarkatuko diazue. Ekarri ditugu baloi eder batzuk, okali, zuentzako, badakizue. Egunen batean eguzki ateratzen badaudan, martzara erantzatuko. Hartu gero eta eraman ez dakit arantzatu egodean, baina hartu. Eta gero ematen bian daude, txarteltxo batzuk, askotan esaten dute puntu oso garestia dela, ekarritu txarteltxo batzuk punturusak merke-merke 10 eurotan registratzeko aukera baten dizuen. Eta gaina postin bat doan antinapostinekin, osea, 2 por 1. Behin bakarrik erabili daiteke, kode bada, baina gehiago berro dituzue idatzi eta ingo dugu txantxo. Hori lehenengo gozatzen dut, eta bigarrena da, pixka beldur dut, eta nola bakatuko idazue baina. Nire lehenengo itzaldia da, foro batean, eta gaina komunitate, sare eta superatuko dut, baina... Los komunitarago, nik baina kasi, komunitarago moitu. Ezan gure... Buruz bera, jarri eta... Bai, kasu gara ez duzten, baina bai, izan egiten denuna. Hor dago, ikusten gaitu eta kontrolatuta dagoen. Bueno, Albertoren hitzaldiari jarraituz, datu batzuk emango dizkizuen nik ere bai, ematen dutan datuak aztertzeko daukagula, baina egia da guretzat puntu eus domeinua ja, behin onarpena lortu zenean eta martxan jarri izanean, lehenengo gozetakoa garrantzitsu ikusi genuna zen justu horixe. Ezagutzea merkatua, hau da, zein da interneten merkatu Euskal Herrian ezagutzu, ezartzeko baita ere gure lan eremua, gure helburuak noraino iritsik daiteke puntu eus, zein da bere esparrua. Beraz, ezagutuko duzu da honekoz, puntu eus behatokia jarri genuen martxan, datu batzuk emango dizkizuet, baina nire hitzaldiaz diko hortikan. Xabiren gonbidapena jaso denuenean, bai planteatu zigun erronken ikuspegitik planteatzeko gaia, eta justu aurten, plan estrategikoa garatu dugu, ze orain, baina arte, eta idatxek gidatutako lan bikain horretan, urte hauetan, helburua, puntu eus fundazioen helburua izan zen, puntu eus domeinua lortzea, lortu dugu, eta orain zer, puntu eus domeinua kudeatzeaz gain, zein da gure estrategia, zein da gure erronka. Orduan aurten hausnarketa estrategiko egin dugu, eta justu horrentxe amaitu izten ari gara, hondikan komunikatzeko bidean gode, baina zuei emango dizkizuet gako nagusi. Orduan, lehenengo datutan, oinarrituta pixkat ezagutzeko zein da gure merkatu ere bai. Hitz egiten dugunean, IKT-taz, guk adibidez ja plan estrategikoan egin dugu aldaketa, eta mundu digitalaz hitz egiten dugu. Dutzu segulako, IKT-ak, internet, ez da luze izan genuen horren inguruan, eta gaur egun bai ikusten dugulako internet IKT-ak eremu askotan dago dela ezarrita. Autoetan aurkitzen ditugu, labadoratan aurkitzen ditugu, lehen jarri dian adibidez, eta orduan guia mundu digitala zaregia, baina interneten zentratuta, internetek Euskal Herrian momentu honetan daukan egoera, hau da, .comek nagusiki kopatzen du merkatua, .es da bigarren domeinu nagusia, eta ikusten duzu gainontzekoak iaia marginalak gara esan dut. Ez da, .eusekin dago, seigarren da, duela para tiraderik aurrean, lehen zazpigarren esan, .inforen atzean kotatzen. Beraz, hori da tarta, baina modu grafikoan ikusteko, ulertzeko zer garen, hau baldin bada interneten dauden domeinu guztiak Euskal Herrian registratutakoak, hau da, ez dut esango Euskal Herrian eremu, baina puntu duzen eremu. Beraz, ikusten da, online ere ze txikia da Euskara eta gure irismena. Beste ikuspegatik plantatu ezen, eta gehiago, hori ere ala. Baina,
hor kokatzen garela. Gehiago sakonduz, euskarak duen presentzia itxaso horretan, hoxe da, guk behatokian egin genuen azterketa muga badauka, justo .es eta .fr bi ere mundiagoek eta .eu ere ezin izan genituen aztertu, badutelako berezitasun bat legaletikan eta ezin izan genituen domenio horiek lortu, baina beste guztiak adakatu genituen, crawler baten bidez, jakiteko euskarak zenbat webgunek dauketen euskara horien bat. Horten, lortu dugu ja horretzen dizuet .es eta .fr-ekin akordio bat eta horiek aztertu dugu. Eta .euren ere zerbait egitea espero dugu. Baina, horrek emantzen datua da 16.000 webgune daudela euskarazko edukirik dutenak. Horrek ez dut esan euskarazko dutenak edo euskara hutsez daudenak. Euskarazko edukiren bat. Zer enteri oso gutxi eta gainontzekoa beste hizkuntza batean. Baina, ikusten dezue eta lehen, aipatua momentu batzian Otzentaiak, Gales eta Zaizinek aipatu nuze, gaur egia esan da jaso edan informazio multzoa piskat abor batuta nago, baina oso interesgarria izan da, baina lehen aipatu da Galesen kasua, uneko 25 zerkala eta bretoiek uneko 5, Euskal Herrian badakizu euskaren kalera bilela uneko 19 buelta. Gure kasuan, eman dugun datua da, euskarak interneten duen presentzia da uneko 17. Nahiko kalera bilean alekoa da. Guk defenditzen duen tesia da, asko sartu da esan dut. Ez da golako ezagutza baten behar dekan presentzia bat. Eta horretarako baina .eusek lagundu dezake. Azkenean, .eusera etortzen dien webguneak ez eta mundutik etorri euskara da ekarri ditzako gulako. Eta lehen abiada honetan, .eusek oraindik ere badu bide bat. Hala ere, lehenakorekin lotuta, ikusten da euskaren presentzian .com edo .net ezerako eremuetan euskarak oso presentzia txikia dut da, eta aldiz, .eusen barruan euskarazko edukia duten dugunean uneko 88 da. Lehen esan dagoekin lotuz. Eta baina, hau oso eztabaida zabala da, hemen honen foi bat jasartu daiteke, baina badakizue, ez nahi sartu, .euseran kontatzera emantzat, guztiok ezagutzen dezulako, baina badakizu, .eusek ez duela alabearraz eskatzen euskarazko dugirik izatea webguneratek. Euskararen komunitateko kide izatea eskatzen dugu. Baina bai ulertzen dugu, erdar webgunerat .eusera tortzen momentutik euskaraktu interes bat adierazten duela eta euskara elkartzeko modu bat dela .eusera ekartzea, beraz. Grafikonek hori adierazten dugu. Orain sartuko naiz plan estrategikoan, jako bakarra da, oso laburra izango da, baina horretik bideo bat jarriko dizuet, aunque kontrolatu naiz, altavoz zika bestak edala, entziko saiatuko naiz dagoenarekin egiten. Bai, egingo du. Saiatuko gara. Areta puiak? Lehen estizio eta zer egin da, borkak estizioa txalotzen ditunez, estizio bat dira, ezagutzen dezu, txoministak dira. Gure aldean. Gure bat? Berriz ere teknologia batekin, kalea da gure borroka esparru bat errela. Bueno, kalea da gure borroka esparru bat, baina jendeari ere bai gustatzen zaio militantzia egiten gure aldean. Gure bat? Berriz ere teknologia batekin, kalea da gure borroka esparru bat errela. Bueno, kalea da gure borroka esparru bat, baina jendeari ere bai gustatzen zaio militantzia egitea beraien etxeko kefatik. Naka, zabaldu galuna. Teknologia berria, fotoro, teletestua, izkutu daitez, bor! Baina, zer jarriko dugu? Bai, egin ezakegu, izan konposatu bat gure izanekin, adibidez. Txeskarlatxo. Txeskarlatxo? Txeskarlatxo? Horre gaixotasun baten du, Zer duzu, gonorrea, sifilisa, ez, leskarlatxo bat. Bueno, a ver, nola ditzen da gure alderdia, txoministak, ez da? Erazta, txoministak eta punto. Eta puntu zer? Niri puntu zer ez da gustatzen, nahiago puntu hor. Hor? Hor.
Euskal Herria, zortziak bat, erliosiare gurekin! Bale, txoministak.eus, ez da batuta, guretzat. Txoministak.eus, enbiko. Bide. Ba. Ba. Horiek ez. Bai. Bai. Jokoa bai. Bai. Hor dago. Hor dago. Txoministak.eus. Bueno, beste kuña publizitario bazan. Baina, pixkat honekin bideo honetan transmititzen dira gauza asko nire ustez. Hemen Loreongo baliz markai buruz itzengo luke eta izen egokia aurrenterdatzeari buruz eta baina badago gai bat askotan ez eguna, guri askotan esaten digute esker.com bat amarrolo diat, .eus bat amarrolo diat, notarri balantzan batekin eta besterekin zer garen eraikitzen, ez? .com batekin, webgune bat eraikitzen desun bitartean, .eus batekin eraikitzen desuna da Euskararen presentzia interneten desun nahi joan, ez? Euskararen herria, ari zara eraikitzen interneten eta nik uste gaur edo hemen eztabaidatzen honekin eta komunitatetaz hitz egiten dugunean eta komunitate digitalaz .org edo .eus batek bereizten du hori eta badi hori eman bertzaiola domeinuari. Hau guztia, datu guztiak eta ikuspegi hau da, plan estrategikoa landu ditugunak. Bidatu gaztutan, bidatuak ere egitutan eskala, domeinuarek geografikoki nola banatzen da. Lehen beste norbaitek ere jarri du mapa bat, koldoren mapa zan, koldos osoren mapa, euskalkien mapa eta agertu da Alberto jarri du baita komunikabideen mapa eta nentzat esanguratxo da baita ere Euskal Herrien gure atokian egin genuen baita Euskal Herriko mapa bat internetek Euskal Herrian duen presentzia eta Euskarazko internetek Euskal Herrian duen presentzia eta oso antzeko mapak dira, beraz. Horre ere badago zea ostartua. Ikuste zuen, .eus domeinua bera ere, geografikoki daukan banaketa, guget esaten dugu, banaketa demografikoa baino gehiago soziolinguistikoa dela. Euskararen presentziaren arabera banatzen dara domeinua. Beraz, interneten ere presentzia geografikoa badugu. Baina tipologikoki daukan banaketa, interesgarriagoa da, domeinua gizartearen eremu guztietan daukalako presentzia, internetek gizartearen eremu guztietan daukalako presentzia ere. Askoen ustea da, bizibilidade gehiago daukalako gainera, .eus domeinua batez ere erakunde publikoetan eta euskalgintzan erabiltzen dela, baina .eus enpresate erregistro maila altuena enpresa munduan dago. Egia da baita ere, enpresa munduan dagoela interneten presentzia asko zondigoa. Baina bero bai, hortik aurrea, erakunde publikoak, euskara, kultura, hezkuntza dira. Hori esan daia, sartuko naiz, pixkat, gure 2008ko estrategia hausnarketa horretan. Klabeak emango izkizu ez, besteran beste bilogu pasako ditut dana sakontu behar bade. Baina lehenengo gauza, esan, .eusek daukan ikuspegia hauxe dela. Honi begira egiten duguna lana. Mundu digitalean, esan dakoa, IKT eta zitzen gilareko mundu digitala zitzen egiten dugu. Mundu digitalean euskara lehen mailako hizkuntza izatea. Hizkuntza nagusiek pare egotea. Noski, ez maila berea, baina hizkuntza mundu digitalean da honen euskara ere horrekotea. Hori da, azkenean gure helburua. Eta horretarako xede batekin egiten dugu lana. .eus domeinuaren bidez, euskara mundu digitalean baliagarri egin dugu. Jende, baliagarri zentu dezala, erabilgarria dela demostratu eta ikusgarri egin. Ikusi da bine, euskarak presentzia du da bezala. Eta presentzia erreala, baliatuz, erabiliz, eta gaina baliagarritasun hori aitortuz. Ez da dile egon euskara egon behar duelako, benetan balio duelako eta erabilgarri egiten zaigulako. Goikoa da, zendakoa gure ikuspegia eta gure xedea. Balio batzuk edo balore batzuk ere baditugu .eus fundaziotik eta niretzat transmititzen du .eusen espiritu. .eusi buruz hitz egiten dugunean gu beti komunitateaz hitz egiten dugu. Hemen asko hitz egiten da komunitateaz eta gu asko hitz egiten dugu horretaz ere. Azken finean, .eusen inguruan komunitate bat daula gaur eraikita eta .eus komunitate horrek eraiki horrela. .eus lortu bada, itetxeak ino baino eto, baina atzean komunitate bat egin da. Eta hori ez dugu momentu
pixkat hori simbolizatzen dugu gure baloren bidez. Batetik konpromisoa da guretzat oso balore garrantzitsua. Euskararekin eta Euskararen herriarekin konpromisoa dugula sinisten dugu. Eta hori ez dugu astu gara. Askotan jartzen dugun adibidea, guretzat erreferentzia badalako, .cat domainoarena, Katalunia, duela eskortu zena, baita ere gure erantzeko mugimendu batzutatik, baino, gaur egun duen joerarekin, adiez komunitateak asko kritikatzen du, alde kulturala asko eta ja dedikatzen dela batezak domenioa eskarmenta itxuan, ez? Eta usten dugu hori kontuz izan beharreko zerbait dela. Inklusibitatea, lehen aipatutarekin lotuta, .eus domenioa edo .eus komunitatea askotarikoa da. Uste hor, lehen gorkak jarri ditula adibidatu komunitateen inguruan gurea irudikatzen dago dezaketenak. Eta guk askotariko izaera hori onartzen dugu naturaltasunez. Honek ez da asko pizten ditu, eta ikusi ditugu, baina guk usten dugu horrela esan behar duela, .eus danona dela, eta komunitateak ez dindula bere buruari zentzortan mugatzea. Ausardia. .eus domenioa sortzea beha, ausardia. Onatu bezo, hori ausardia bat izan zan bere garaia. Eta ausardia hori proiektua behin mantendu behar du, eta berritzaile izaten mantendu behar du. Usten dugu hori garrantzitsua dela. Elkarlanean oinarritutako proiektu bat hasieratik eta jarraitzea nahi dugu. Eta prestigio duna, kalitatezko domenio bezala eta egiten dugun hori kalitatezkoa izan. .eus esadeia bihurtu kalitate gutxiko domenio. Bueno, hau egia gure baloreak, eta ja hau esan da sartzen naiz, hor ikustitu zuen lomendio horiek, dia gure lau gailurrak, guk markatu ditugun lau bildu estrategikoak gure lanean. Lehenengo domenio bera noski. Eta gaina, 2020ko helburu horretan, erronka dago eta dugu gure helburuari. .eus izate Euskal Herrian 3. domenio. Eta 6. dela esan dizuet hasieran, lortu dezagun .com eta .esen ondoren. Zango dira zuen, lehenengo izan behar da, baina helburu lortanetan zentratu gara. Baina alare, usten dugu, 3. domenio izatea ere, badela, gaur egun erronka. Baina domenioan zentratzea aparte, baditugu beste 3 erronka. Bigarrena, mundu digitala bera, denek batu duguna. Mundu digitalean Euskaren erabilera indartzea. Zentzorretan, dagonekoz, ari gara lanean, badakizu Twitterrekin eta Googleekin eta horrelako eragileekin ari gara lanean, eta hildo horretan eta beste hildo batzutan ere lanean jarretzeko asmoa dut. Gure zeregina badala, eta gaina badaukagula posizio bat, ezkenean, .eus baita Euskarak interneten duen erreferentziazko eragile bat. Erregistro bakarra da Euskararentzat. Beraz, ematen digu nolabaiteko bitartikaritzailetarako erraztasuna eta gaitasuna. Eta horretaz baliatu behar gara Euskarari presentzia hori indartzen. Marka da guretzat beste erronka bat. .eus bera marka bezala eta Euskal Herriko marka bezala ulertuta, identifikatzea .eus, horrela, mundu digitaleko lehenengo referentzia. Norbaitek hitz egiten duenean Euskara eta interneti buruz .eus burua etortzea. Eta laugarrena eta garrantzitsua komunitatea. Guretzat komunitatea gure oinarria da. Eta zentzu horretan komunitate zabalagoa nahi dugu, komunitate handiagoa nahi dugu, eta biziagoa. Biziagoa, parte hartzaileagoa, ekimenetan parte hartuko duena, etengabe lankidetzan aritzeko aukera dugu. Hau da, gure plan estrategikoaren argazki laburta. Bihar izango duzuen eztabaida horretarako, bihar izango zaizu. Eta, nik bukatzeko bakarrikan, galdera bat eskatu zidaten, Alberto ere bota ditu bereak. Galdera bat planteatu dugu korokorrean,
gailur horiek begira. Gailur horiek gainditzeko zelan bildu garatu beharko genituzkela usten duzu zuek, ez? Egia esan da, agian ez dago guztia landularrekan, zuek ikusten duzu nola, baina gaur hemen hitzegindakoarekin komunitatea hitz egiten badezu eta zentratzen bazate edo beste alor batekin ja, guretzat izugarrizko balio. Eta azkenean, zuen karpena, bere momentuan ere, plan estrategikoa egiteko gainean, lehen erakutsi dezuenean komunitatea zerriku antzeko zerbait diseinatu den, komunitatea digatu. Plan estrategikoa lehenengo gauza hori galdetu komunitateari nola, inkesta bat jarri honen online, zenen jorkeran, 30 lagunek eta... Baina, deitzat, saiatu ginen, ez guazen horrela egitea, eta guazen gaina gutun bidez beste batzu egin, email bidez beste batzu egin. Kapa desberdin horietanak intelektuatzen jartzen saiatzen. Hori da lortu nire gona gaur ez. Zuezemat.com daude Euskal Herrian. Nik .com bat erregistratu da gehienetan egin dut eta hemen erabili Kalifornian eta erregistro izkutatu. Bai, baina zu registrante datuak eman dituzu, ez da? Bai, izkutatu ditu. Izkutuan dauden kasuetan ez dut datu. Eta zautzen dudan jende gehienak izkutatzen ditu erregistro datuak. Osa, zitu publikoan jartzen registroan. Nik esan hori zuke hori zela joera horoko. Adibidez, puntuzen kasuan. Puntuzen derrigorrezkoa. Bueno, bai, izkutatu zen. Ez da derrigorrezko publiko izatea, baina kasu gehienak publikoak dira. Guk egin duguna kasu hortan da .com, .net eta hauen datu basea hartu, eta datu base hori erregistrantearen datu publikoen arabera kode postalak erabili lokalizatzen. Egia da, ez dela esan, eskutuko datuekin eta ez dela hori esan. Nire guztiak empezara da eso, ekonomia, ez tertzerako, mazela ekonomia esmurkido dagoen artiketa. Nire eskurtzatu zegintat, ipatu ikusunean mengoa diren, inokoetan diatozen, eta ipatuzu puntu eusen batekoa diren bakoetak, ez? Kiroletakoak enbeste, komunikabidetakoak beste enbeste, eta sektoreka aztertu ikusu, da, Euskal Herrian daude enbeste komunikabide, eta puntu Euskal Herrian hauek, eta besteak. Ez, offline buruz egituko binateke. Aztertu duko genuke, Euskal Herrian zenbat kirol elkarte daude webgunea daukatena, zenbat webgunea daude egiten lotuta. Datu hori ez daukagu. Gu gure datuak aztertu ditugu, punturuzaren datuak bai aztertu ditugu, webgunea junez identifikatzeko bakoitza ze sektori dago. Baina, .com-en inguruko informazio Ez .com-en inguruan, izamentu zure ilusun aldera daude Euskal Herrian daude engate kirol elkarte, eta batu gure daukate.com, hori gara aztertu. Horre egin dugun azterketa da, lanin bat hartu genuen, elkarte zuzenduta, kultur elkarte, kirol elkarte, elkarte zerrenda oso hartu genuen, eta lanin bat hartu genuen, 800 elkarte aztertu genituen, ikusteko behaien web presentzia nolakoa zen. Batez ere, merkatu azterketa ikustu egitik, ez? Eta hori buruzko estrategia nola batuko dugu. Eta emantzigun datua da, elkartean, Euskal Herrian dauden elkartean 185 ez daukala web presentzia. Zer? Bai, hor badaukago planteamendu bat, ikusiko dugu bat ez zegoen edo ez, baina badaukago proposan bat erantuta. Ez, baina, datu hori hor dago, eta datu horrekin guk egin duguna da, lehenengo urratxe izatzen, guazen jaurlaritza da, elkarlan proposan bat egitea, da esatea jaurlaritza izu betu. Guazen, mundu digitala indartzea, euskarazko mundu digitala indartzea, nola? Elkarte hori guztiak, online jarriz, punturuz baten bidez, nik agamezu punturuza, onlinearena beste modu baten bideratu dezakegu, eta jaurlaritzaren erantzuna izan zen, dakaten PESI famoso hori, eta la soziala informazioa, eta hor agertzen dian adierazleen arabera, interneteko lan horiak gaindituta daula. Guk ematen genien datu hori erreala izango zela, baina behien adierazlean ja hori egintzat ematen zutela hori, ezin zutela bere burua kontra egin, eta ezin zutzeko gai orduan. Nik beste galdera bat nintzen. Karo, hor, puntu eusetik kanpo, geroz eta zerbitzu gehiago erago euskera. Eta bakarrik
handiena Wikipedia.org, baina Facebook edo Gmail edo Twitter euskera daude eta ez dira .eus. Eta orduan neurketan ere, portzentaian neurtzen badugu txikia da, volumenean neurtzen badugu, zerrekin. Orduan, hor jartzen zuenean .eus euskera zentratzea, eta lehen hitz egin bada, geroz eta zentralizazio gehiago dira, beste zerbitzuetan, etorkizunean diario baskok esango duen, ezak izan probableagoa, diario baskok esatea euskarazko edizio bat egingo dut, edo .eus egingo dut eta gaztelean izango da. Baina bi kasuetan nola gustatzen... Zer ditu zuen? Diario basko .eus da eta gaztelean izargitaratzeko. Nola gustatzen dugun edukitzea geroz eta zerbitzu gehiago ez direnak .eus euskararen presentzia handiago izango da, eta estrategia, non esatea .eus esatea euskararen marka. Bai, niretzat garrantzitsua da, lehenengo puntu oso garrantzitsua da, azteko lortzea zerbitzu nagusi horiek, mendik kanpoko zerbitzua dira gehienetan, Facebook, Gmail eta bar, euskarazko edukia izatea, euskaraz izatea, eta gure lana da lortzea horiek ulertzea .eus ere izan behar direla. Twitter .eus ere da, lortu ezatea Google ere .eus izatea, Google.com bada. Hori da saiatu nire dugu. Gure posta hori da, saiatzea marka erraldoriek .eusa badute, badira, .eusa erregistratu dago, horretu dago, behiek, hasi-hasien egin duzera zara, egin duzu, euskarazko eduki ere badokazu, euskarazko komunikazioa ere badokazu, lotu guztiak. Hori da, eta mundu digitala zitzaiten dugunean, hortik mundu digitalaren lan igudan partatzen duguna da, eragile nagusi horiekin estrategia lantzea euskararen garapeneako eta .eusen garapeneako. Indian mi komentarioen gainean zerbait esan da. Bata, behaterian ez da oso interesgarria horta. Kaudu zara zu? Eski ez gara aurkeztu. Gara aurkeztu, zuek ere zituztu aurkeztuek ere izlai bezala aurkeztu. Horka, konta dituko izun, bane? Dituko izun nahi da. Zut ideia oso ona dela, ideia berriak direla behatutzen lehenengo edizioa nolabait izan du, baina inkluso Eustatek eta beste estatistika zentru batzutatik ateratako gauzekin gurutzatu daitezken datuak dira. Datu interesgarriak atera daitezkela guk ditugun edo .eusen dituen datutatik bastante arautan. Ideia bezala jasotzearen. Horri lotzeagatik ez dut esan, baina behatoki hori da oso txumeaz egiten dugu goezgea soziologoak, ez dakigu soziologistikoak klasterrakin zaitu behar lankidetzan, egilarrek Kraulerra garatu du lankidetza badaukago, eta lehen lankidetza zintzen dudanean da, gure planteamendu da, gu oso talde txikia gara, eta lankidetzarako prestatu edozein ekarpen, edozein ideia, behatoki horretzeko, neurtu hau edo, ni badukat datu hau edo, ekarpen, nota, dutu dugu. Eta bestea, galderrek egin duen bigarren komentarioaren harira, nire asko gustatu zait, zehazki ez dakit noak esan duen lehen, zetzarete aurkeztu, baina hori, ikateak ulertzeko ere bakoitzak bere modua duela, inkluso tresna berdina erabiltzeko modua oso pertsonala dela, inkluso kolektibitatean hitz egin ere, edo herri gisa ere guretzat zer den Wikipedia, edo beste herri batentzat zer den Wikipedia, ez duka zer ikusi. Ni egon nintzen garaian, eta gero Josurekin konpartitu nuen garai horretan beti esaten nion asko zaindu behar dela .eus bizitzeko modu milaka dela. Alegia, .eus niretzat da gauza bat, txoministentzat entzun duzua bezala Euskal Herria da, eta berez .eus dator Euskal Herriaren definiziotik. Eta hori, uste hori esan hartzen duela, baina ez zen hori. Eta Googleen eta hori ere niretzako naturaltasunez onartu behar den zerbait da. .eus iritsiko da gune batzuetara, baina ez da iritsiko euskaraz dagoen internet osora. Eta beharra da, inkluso ez du helburua ere izan behar. Edo bai, ezakit. Baina nik uste dut, ulertu behar dela, .eusek tresna bat dela gauza asko lortzeko, batez ere nire ustez euskarara hurbildu ez den gune horiek guztiak hurbiltzeko, ez da niretzako euskaren dagoen jendea medaia jartzeko, justu kontrakoa egiteko da, nire ustez, baina hori gutako bakoitzak helburu bat jarriko lioke .eusi, eta horregatik iritzi zait ere,
oso normal hartu behar dugula, batzutan egongo dela espektro handi bat interneten euskaraz ari dena ere, baina behar da ez dena puntuazioa gerturatzeko, eroski da adibide bat, eroski bere webgune guztia dauka euskaraz ere. Eta inungo momentuan ez du planteatzen, bera jakingo du zergatik, gerturatzea. Beste batzuk erabaki dutenean, sektore berekoak izan da eta espainolagoak izan da, gerturatzea. Orduan ikuste dut ez dela, inkluso igual ez dugula ez da helburu bezala planteatu behar. Lehen hori aipatu da ez, gauzak ezberdin bizitzaren hori, edo inkluso estizioak ere naturaltzat hartu behar direla. Horako ikustu gauza guztiak puntusetik ere oso normal hartu behar dira. Zer punteus ez da azkenean zenbaki bat guztzeko, egia da bidera garra izan behar duela. Baina helburua ez da 16.000 lortzeko. Helburua da tresna bat izatea benetan euskararen presentzia eta presentziatik haratagoko euskararen herria mundu digitalean garatzeko. Uste dut edozein kasutan ere, niretzat itzela arazo bat izango, horiek erabakiko bat duten inoiz ez etortzea. Baina euskaraz bat daude, asko zoge. Ez daudela puntu guzen. Behentzak alde. Nik galdera bat, eta beraz ez sobera unibertzen asunto zira, baina zer nolako harremanak duzue diasporarekiko? Zer nolako harremana? Batetik, kultuz fundazioa berak, bere bazkidetzen badaude diasporako eragile garrantzitsu bat, gertakoa. Baina gero, daukagun harremana da, beste gabe, ez daukagu egunerokoan harremanikan, esango dizute. Diasporako eragile batzuk badira puntu eus, gehienak ez. Beste gabe eskizak zen. Ez ari zareten ez euskararen, zer euskararen nire ez dakit, niri parakoatea etorri zait goiziko edo ordenoko komunitatea, pesatu batutan gero eta euskaldunen edo euskalzaleen edo euskaldunen ondorengoen komunitatea gero eta handiagoa da, edo kalitatzoagoa da, esate dute milioi bat lagun dagoela hor inguruan, eta orduan ez dakit zuen azalpera, ez dakit ongi edo bere osotasunean ulertzen duan, baina iruditzen zait, behar gara ez diela behar bezalako lekua egiten beste gure komunitatearen beste alderdi horri. Euskararen eta haiek ziurrenik egin dute inglesez, baina guztora behar gara eragaren dukete puntu eusau, edo ez dakit ari duten ere. Nik uste pixka duen iratxek esan dut, eta ez nahi geldutu asko diako honetan, baina uste nor erregistro kanpoa, o erregistro deko maika Euskal Herritik kanpo dagoela. Puntuz ez dago baino geografiko bat. Ez dago Euskal Herriari edo EAEri zerrez. Edo zein izan diteke puntuz. Eta zentrotan diaspora ere horrela ulertzen dugu. Beste gauza da, diasporak nola ulertzen du. Puntuz gut daukagun harremana, miratzen ni baino dut dugu, gara jortan behar zeo, bazkidetia, puntazioako bazkidetia. Nik personalki izan eta harremana daiaz Argentinan izan ikaneko bide batean da aprobetxatu nun Argentinako diasporarekin egoteko, eta boizera ere iaz izan zen jaialdian jorraitzen delegazioen bidez bidali genuen informazioa. Izan dut informazioa. Orduan, egin ditugu ekimen txikiak, baina urripen ekimen txikiak izan. Ez daukago horrelako etenkabeko. Nik horrezten baratuko nukena da, diasporak beti egon dela proiektu honen bihotzean eta parte hartzea hasieratik bermatu behar izan dela, egituran bertan daude, fundazioaren parte dira, eta seguraski gehien eskertu dutenak beraiek dira, niri transmititzen zidaten ilusioa behaiena zen handiena, eta lotuko dut lehen esaten ari nintzanarekin niretzat, eta nire iritzi pertsona da, nik nahiago dut, edo behintzat indar gehiago jarriko nuke, hoiek egituran bertan eduki, eta inkluso implikatzea, eta nolabait saretzea komunitatean, instantzia horietan dagoera, eta ez hainbeste kezkatu, niretzat nintzen kezkatuko, beraien goimuneak punteusen azpian dauden edo ez. Alegia, niretzako, punteus da tresna bat, diaspora ona hurbiltzeko, inkluso gurekin elkarlean analitzeko, inkluso guk beraiei laguntzekoan euskararen garapenean, eta beste gauzatzeko tresna izan daiteke.
Ez daukatela webgunea.eusekin? Ba, bueno. Hartu bada? Ez dakit azaltzen nahi zen, Gehiago da nik beti aikatzen izun kohesionatzearen kontu hori, ez? Orduan, nik azpimarratu nahi nazen batez ere diaspora beti egon dela hor, eta ezinbestekoa zela egotea, eta orain gure esku dagoela ere baita, zaten duten aina bere implikazio naia piramide horretan atxikimenduan gelditzen den, edo parte hartzea gaurtik aurrerako gozera. Domino izan dago. Gure esku dagoela esan duzula, Eta, bueno, azteko esan, gutzako lujo badala, guazi berrera gaina gure esku dagoen, eta lujo badala eminotea, euskeraz, familin, eta partekatzea pixka dugu dauzkagun hobetzeko beharrak, ze hobetzeko badago. Orduan, behar handia birik ez bada bere, zertzela batzuk gure esku dagoen ingurun, erakutzeko eskubidearen alde Euskal Herrien lanen mugimendua da, mugimendua, eta anitza eta parte hartzailea. Orduan, 3 oinarri gain egite dudana batez ere, herri bat gara, erabakitzeko eskubidea daukagu, eta herritarron garaia da. Eta, goi herrien sortu zen txispatik, nazio mailako bizkarera gure esku daukatu zen 2008ko kainan 18, eta horre ikusten da 2019 baino lehen ja ibilbidea bukatuko duela mugimendua. Azkar, ibilbideen izan diten ekitaldi nagusiak, iztakatea 2014-en, mosaiko eraldoia, estadioak betetzea helburu zuen baina milaka lagun biluztikuna. Eta azkenik, erabakiaren arroa gehitzen diogun hau hasi hau, eta ekainaren 5-en 34 herri galdeketak egin zian, eta datorren urtean espero da 80 herri baino gehiotan ingo dira galdeketa. Orduan, ekonomikoki ez, baina hori mugimendu ez dela inoiz baino indartsuago gaudela esan daiteke. Nik azalduko dizuet, guk gure esku dago nola erabiltzen ditugu IKT erramintak eta erraminta asko erabiltzen ditugu, baina lau esanguratsuenak edo azalduko ditugu. Lehenengo webgunea, guretzako garrantzitsua da webgunean esatzea gure esku dagoren egiten duena, zer den, eta bat. Eta, gaukatzoa gure eskuago.eus helbidean, begiratu nahi guzti orain komentatzen duan bitartean, baina, gero aurrerago komentatuko dugu, hemen erronka batzuk dauzkagu, buelta bat eman nahi dugu webguneari, baina orain daukana da, 2013 urtetik, jendea joan da gauzak esaltzen, eta bihurtu da horako gauza gehiagi daukan webgune bat. Aurrerago hitz eginen dugu, baina hor edukiaren antoraketa bat edo planteatzen ari gara. Gero, dituko dut, online sare sozialak. Guk orain erabiltzen dituguna Facebook, Flickr, Twitter eta YouTube dira. Beste kontu batzuk ere irekita dauzkagu, baina ez ditugu elikatzen. Facebook eta Twitterren, gure esku dago nazional kontuan, bietan 12.000 jarretzeari inguru dauzkagu. Eta horre ere, aurrerago azalduko ditugu, erronka batzuk dauzkagu. Beste IKT erraminta bat edo guretzako oso garrantzitsua dena da datu basea. Oiaren dinamika egin zenean, ez dakit parte hartu zenuten, baina eskatzen zen txartel bat datuekin betetzea. Guzti horiek datu basean sartu genituen eta daukago 50.000 datu dituen edo pertsona dituen datu base bat. Datu base hau
teknikoki edo oso gauza simplea da, MySQL datu base bat da, eta dauzkagu datu guztiak, eta ez du alderdi horretatik erronka garrantzitsurik planteatzen, baina erronka handi bat dauka legearen aldetik. Ni bakizue, Espainiar estatuan datuen legea oso zorrotza da, nire naiz legalaria, baina legalariek esan diate txapuza daudela, eta hortan, tentu zibile gara, gainera badakigu hori guretzat datuen legea, ez honetan bakarrik egiten dugun guztian, oso gauza kritikoa dela, hori da gure puntu ahula, eta gure bide lagun edo aitzindari edo referente izan daiteken ANS-ek izan du duela gutxi kolpe forte bat asunto honekin. Orduan, kasu honetan datu basean lan gehiena eginda abokatu batekin, eta lanketa garrantzitsuena izan da protokolo bat ezartzea datuak erabiltzeko. Honek, bere lerri txarra du edo, eta hori da praktikotasuna galtzen duela. Guretzako garrantzitsua da, adibidez, Abadiñoko gure eskudagok, Abadiñoko bazkideen zerrenda bat eukitzea, baina hori legea modu zorrotzean beteta egitea oso zaila da. Eta orduan horrari gara egun osoan, pixkat horreka hori bilatzen, praktikotasuna, herrietako eta dinamikan sartuta dagoen jendeak erraminta erabiltzeko, eta gero legea betetzea eta kristonisuna ez jasotzea. Eta azkenik, gauza kurioso bat, eta Taraiuseko honi buruz entzun dute. Aurten, jakinen duzuen bezala, lehenengo galdeketen olatua egin dugu, Goierrin Debagoienan, eta Goierrin Debagoienan, Izpasterren, eta Azpeitian hori da. Da hori honetarako, garatu behar izan dugu horako tresnatxo bat, berez ez da web horri publiko bat edo, erreminta pribatu bat da. Hemen erronka bat geneukan, elkarte pribatu bat izan da, ezin genuen erroldarik erabili, ezin genion udaletxeari galdeketak egiteko garaian udaletxeari erroldarik eskatu. Beraz, galdeketa batean oso kritikoa den pertsona bakoitzak boto bakarra eukitzea hori lortzeko, sistema sortu genuen, interneten bidez, egunean zehar nolait errolda sortzen zuena. Eta horrela, pertsona batek behin bozkatzen bazuen, registratuta geratzen zen, eta berriro bozkatzen saiatzen bazen, abisatzen zuen, pertsona honek bozkatu du, eta horra inbitatzen genuen hori. Honetan, berez, horako gauza bat egitea ez da zaila, horako programa bat egitea, baina geneukan erronka edo zailtasuna zen, oso kritikoa zela egun honetan, igande hortan, 12 ordu horietan, funtzionatu behar zuela, ezin zen erori. Eta, genekiela erasotzeko saiakerak egoten altzirela. Orduan, kasu honetan, lanketa izan da batez ere eraso horien aurka babesten edo horako sistema bat egiten. Eta horiek dira, pixkat oroar, guk erabiltzen dugu lau IKT tresnak. Eta, IKT zaila, baina bai ikusten beharra galtzeko gure esku dago herri mugimendu bat dela. Hau da, jende zoriontxoa herri libre batean, baina jende zoriontxoa herri libre batean. Eta azkenen antolaketa aldetik, muga desente, bere mugak badauzkala bai koordinatzerako orduan, antolatzerako orduan, eta datu informazio guztia, guk horretu dugula lana, beste bat. Orduan, auleziak bilan gehala ikateak eramaten ditugunak, eta guantxe bertan egoera ekonomikoa dela eta aurrekonturik ez daukoa.
Baina, nola indargunek askoz gehiago dian, guk indargune hori jentzei hau, eta bai, aipatzagatik, voluntario sare bat dago, beti dauko jendea inguru laguntzeko prest. Euskal Herri osoa egoa gehiago izatea da, baina, hori jendea dantzaren gai honen ingurun eta dinamikan bueltan. Eta, azkenen 3 urte hauetan esan daiteke izen ona lortu dula gure eskuagok, eta bizarten bai daukagula babes sozial bat. Esanguratsua edo lagungarria edo... Beraz, erronka zein da, kontutan hartuta baldintza denak, ahalik eta etekinik handien ateratzea ikatek eskaintzen dizkiguten aukerei. Eta oso kontziente geha, hendikan asko daukagula zuko ateratzeko. Orduan gaur, guk datu gutxi eta lan asko ekarri du, baina, hemen botak bizkizo eta... Eskatu zen lau planteamendu aurkezteko, gero, lantaldeetan eta hemen komentatzeko eta gantzeko, lehenengoa da guretzat, arazo bat dena, dela atomizazioa, ez? Gure esku dago dinamika, hori oso atomizatuta dago, herri bakoitzean nolabait modu batera planteatzen da, herri bakoitzean bere batzordeak ditu, eta, karo, ikusten da, 200 herritik gora daudela, dinamika hontan murgilduta, eta bakoitzak errealitate eta erritmo ezberdinak dituela. Orduan, guztiak, gure esku dagoen aterki hontan sartzen ditugu, baina gero bakoitzak egiten du, gauzak egiten ditu bere modura. Adibidez, arazo bat edo Facebooken gure esku dago, dauzka ezakizen bat kontu. Gure esku dago Abadiño, gure esku dago Nafarroa, gure esku dago bakoitzak gauzak egiten ditu modu batera. Batzuk agian hilda daude eta bilatzen duzu eta badirudi gure eskuago Abadiño bilatzen baduzu ezakite, ezakite Abadiñoko norbait dagoen, baina agian badirudi hildera baina edo ezakitze bilatzen duzu eta doan hor arazo bat dugu. Baita ere, guk nazionaletik, edo gure kontu nazionaletik eta gure web horri nagusian aktibidadea islatzeko. Batzutan kostatzen zaigu, hori 200 herritik gora daude, asko kostatzen zaigu mugimendu guztia islatzea, eta batzutan gertatu izan zaigu herri batzutatik moskeatu direla, ez dugulako argitaratu ezakitze historia egin dutela, beste batzuetan ez gara enteratzen zer egin duten, eta horakoak orduan gure. Lehenengo erronka edo lehenengo planteamendua da, nola egin daitekeen atomizazio honekin, atomizazioen aurrean informazioaren bilketa bat egiteko eta guzti hori koordinatu eta interneten, online sare sozialetan eta web horrian eta islatzeko. Hori da lehenengoa eta bigarrena lehen esan dugu webgune berri bat egin nahi dugula. Daukaguna aldatu edo plantatzen dugu zuzenean zerotik webgune berri bat egitea. Ze arazo daukagu gure webgunean orain arte egin den ibilbidean. Informazio gehiagi daukagula. Saiatu gara guztia hor sartzen. Gainera, jendeak bere lanketa egiten du eta bere lanketa nahi du webgunean leku esanguratsu batean eukitzea. Batek pertsona batek hau egin du eta honek egon behar du lehenengo horrian. Beste batek honek egon behar du menuan justo botoi batean ezakitzer eta guztia ezin da sartu. Orduan ikusten dugu oso garrantzitsua dela edukien antolaketa bat planteatzea eta horretarako ikusten dugu definitu behar dugula taldieta edo eztabaida hau izan dugu eta zuen artean ere izaten baduzue interesgarra izan daiteke, zeinek ikusi behar du gure esku dago .eus horria, norentzako da hori. Azken finean, dinamikan murgilduta dagoen pertsona batek, gure esku dago .eus horri erabili behar du, bauzkago materialak ez, material partekatzen dugu, PDF-ak protokoloekin, edo kartelak egiteko
plantillak eta horakoak partekatzen ditugu, eta herriek hori eduki behar dute, baina gure esku dago puntu da hori gordetzeko lekua, edo drive batean sartzarekin aski da, edo horrez dakigu, eta orduan edo web horriak izan behar duen, gure eskua hori buruz inoiz ezer entzun ez duen pertsona baten dako, momentu batean sartzeko, eta hori ukitzeko gure eskua horren argazki bat, zer egin den, orain arte, zer eginen den, zertan gabiltzan, eta hori. Edo, bien arteko oreka bat izan behar duen, hori, baina, ez dakit, murgilduta dagoen jendea, ahaztu gabe. Orduan, gure bigarren erronka, zuek lantzeko eta gero erantzun bat emateko zein uste duzuen dela gure targeta edo gure helburua, eta horren arabera ea nola antolatu beharko dugun webgunea edo ze eduki egon behar duen webgunean eta ze eduki egon behar duen webgunetik kanpo. Zoren Jonek, jarrituko dugu? Hirugarren puntua da bazkidetza. Jundan azaroan, eskura hausnarketa prozesuaren ondoren, gure eskuagok erabakizun bazkidetzaren figura indartu behartzela. Orduan, kanpaina bat jarri zen martxan eta orain txakertan erabaketan eta parte hartzeko eta herritarren parte hartzea sustatzeko bazkidetzaren figura ari gara indartzen. Zein da arazoa? Bazkideekin komunikazioa. Hau da, pixka gehiago barne komunikaziorako zerbait ezagutuko bazen dute, guk eskertuko genuke, ze, guen gozera 1000 bazkide inguru, baina bai ikusten dugu zerbait eskaini behar diura bazkidei, edo hartu eman bat egon behar dela idazkaritza edo zuzendaritza batzordea eta bazkideen artean. Orduan, tresnarik guk, ez dugu gehiagi begiratu ez da, baina tresnarik egon balitz edo newsletter bat, edo ez dakigu, baditu dugu ideia buruan, baina bai ikusten dugu, indartzen airean figura barri erantzun bat eman berri ere bai gure partetik, eta ikateak balio izan. Eta azken erronka edo galdera da pixka bat orokorragoa. Azken aldin bereziki azken hilabetetan eduki pila bat aidia publikatzen bai erabakitzeko eskubidearen inguruan eta bai gure eskudagoren inguruan. Orduan, guain arte ez gara gai izan horri alik eta zuku gehien ateratzeko. Nahiko genukene izango ditzake eta horren egiratzi duen erronka erabakitzeko eskubideari eta gure eskudagori buruzko edukei etekina ateratzea eta eragikortasunez edatzea, dakit nola egin nahi. Ez mugatzen bakarrik sare sozialetan bertsio baten edo pixkatara eta okutea eta hori hartzuna hundi guen batean jogei. Eta, listo, orduan zuen esku dago. Nik jakin nahi dute, komentatzen zenuten lehen Facebookaren kontua eta zuek gainontzeko, gure esku zentrala litzatekena, zuek zaret horren arduraduna. Gainontzeko mugimenduekin, esku mugimenduekin eta zelakoa da komunikazioa, nolakoa da? Badaukazu egituraren bat hor? Zeinekin markatu? Adibidez, esaten zenuten ez Facebooka, abadinokoa hil dago. Abadinoko Facebooka ez hiltzeko. Komunikatzen zarete abadinoko Facebookarekin? Osa, abadinoko guzko arduradunekin? Eri batzun kasun bai, ez da batzukien ez. Ez que planteatzen zenuten bigarren galdera horretan, imaginatzen zuek honi ameka gueta mango zen izkiotela ez, baina komunikazio estrategia bat planteatu aldera askotan gertatzen da, nahiz eta gorkak esan egitura hori honena dana, saretzearen apuntu ezberdinetan eta enpresa handi baten barruan zaudenean, da enpresako adituenean beste azpi egitura pila bat, barne komunikazioa izan behar du oso potentea. Eta barne komunikazio potente hortan hainbat estrategia ondo finkatu behar da. Eta estrategia finkatzeko behar du koherentzia bat komunikazioetan, askotan hori izaten dena izan leke
komunikazio egutegi bat markatzea danon artean, zer aterako da, noiz aterako da, nola redaktatuko da, estilo kontu bat, hizkuntza zelan erabiliko da toki guztietan, eta ordaina kontrolatzen da goitik apur bat gehiago, zer ateratzen da Abadiñon, zer ateratzen da Donostian, eta saiatuz apur bat, gero saiatuz apur bat gauzak eziltzen eta hiltzen ezuzten. Eukita beste azpiegitura bat horren azpian den, bueno, zuk ezin duzu hilabete honetan esan publikatu, baina ez dakit nongoak idatziko dau tal eta tal, eta zabalduko dugu ez dakit zeinen artean. Horrela bermatzen duzu apur bat guztiak egongo direla nolabait elikatuta. Bueno, estrategia kontua dira. Irizpide batzuk markatzen. Komunikazio, hasteko, ez dakit, botatzen dut. Hasteko komunikazioen egutegi bat eta litzatekena, ez dut esango dekalogo bat, baina bai zeintzuk izango diren hizkuntza aldetik adibidez eta balioen aldetik jarraituko diren ildoak mundu guztiak argi izan desan, eta jendeak gainera irakurtzen dagoenean mezu bat jakin dezala hori gure eskuko gauza badala, ez? Marka egiteko modu bat ere badala. Nik horri gehituko nioke katalogo bat. Katalogo bat, zer, antuolan igual Facebookak ez funtzionan zen, baina newsletter batek bai herrian dualean zabaldu egiten deneko. Nik uste dut goitik esatea, behitu erabili dezakezue Facebook, erabili dezakezue A, eta honen barruan, egin nahi duzuena, malgua. Baina bestela herri bakuntzak ere baditzen badu, zer tresna erabili, nola erabili, zer hizkuntza erabili, nola idatzi, eta bai. Nik ariketa alderantziz egitearen eta desagitzado horren arduraren parte bat ere badaukadarako. Claro, helburua berean ekimen nazional bat egitea, webgune nazional bat daukazu. Baina orain herri-zerri baldin badaude erabakitzekoa eta herri bakoitza daukan bere hildoa, zein da gure esku dago egitako bezala planteatzen duen horren urteetan, ze horren arabera da, edo nik esan egiten herriei hau edaikatu behar da, edo derantziz, herriek bidaliko diate, espera, nahi manten, eta horren arabera egiten du lanketa. Bai, guen artean planteamendua da, guk herriei eskatzen diegu dozer gauza egiten dutela guri bialtzeko. Eta gero, beraiek izazatela beraien bideetatik nahi dutena, baina guk ere aukera eukitzea azkenen islatzeko erritmo eta errekitate ezberdin horiek, ze bestela beti gabiltza galdeketak, eta emate dugu Nafarroa hil da daula, eta eskez daula, aire egiten gauza pila bate bai, eta bide hortan aurre egiten. Orduan, guk horregatik beti eskatzen dio herriei guri bilatzeko informazio guztia, eta hola gero guk pixka bat islatzea dugu bai, eta erabakitzea nola horrekatu, bai, egun baten azpeiti eman pixu gehiago eta beste baten. Hola ite dut lana, kontua da diala berdeun herri eta askokin ez daukagu indikan kontaktu ere. Orduan, ez da esakudatzeko, baina bai heldu behar diola gaia izan. Ez dut behar da, gure esku dago berak, gure esku dago bezala, ideia orokor bat dauka horrengo urtean garatzeko, edo ideia orokorra da herri-zerri dauden gauzak proiektatzea. Horren arabera, guantxe bertan hoi da, egitara jetxi da, bai. Gor, oso ondo bere izten dituzue, hiru atal bezala, txingo dugu, baina webgunean, lehenengo barne arazo badakazu, barne komunikazioko arkideekin batez ere, pero badakazu beste barne behar bat, dala komunikazio behar horiek koordinatzeko beste konpromiso maila horietan ari diren jende horrekin harremana, webgunea, eta gero kanpora begira gehiago, talde, Facebook, Twitter eta hauek. Batzuek kontrolatu dezakezue, baina estrategia banatu batean, adibidez, Facebook eta Twitterren esan dezaketen, edo herriek esan dezaketen guztia ezingo da kontrolatu, eta hori asumitu behar da, baina proposamenak hori horrela bideratzeko, zerbait guk kaptatzen nahi badezu, erabili etiketa hau, edo egin referentzia guri, edo horrelako gauzetan pentsatzea dagokiena, baina aurretik badago prebioa bat kasu horretan, eta da, eginda daukazue katalogo bat, baina ez egiretxe planteatzen zuen, baizik eta zer dagoen. Ze perfil dagoen herritan, zein da ardura ona eta zein edaka pasaitza, horrako bat. Ez dago bina. Baina, uda fetxa hona izan daiteke horako. Pasaitza igual enduk eskatuko, baina...
astelenetan libre, eta asteartetan gauzonek batzuzen jartzen du, datorra estia beste bat eta atxio bat jarri be. Perfecto. Ez perfecto, hori da, informazio hori da. Zen gero jende hori da beharko duzuna zu barnetik, ez dakit, igual WhatsApp tale batekin, edo newsletter batekin, edo euskalo nola, bidali beharko dizkiozu informazioak, edo portaerak, iratxek aipatzen zuen, ez dakit leireko iratxik, dekalogoaren ideia, edo ateratzen diren kanpaina proposamenak, kalendarizazioak. Pertsona hori detektatu behar dira, gero horiekin beste barne, nahiz eta gero bere proiezioa kanporako izan, barne komunikazio bat lotzeko edo jake kompromiso maila hori baukaten, venga, oazen. Hori eskatu zaituzu igual telefono zenbakiak eta Telegram talde bat edo WhatsApp talde bat esatzen zu eta hortik bideratu baita. Bai. Gero beste gauza bat hor dagoena da, herriei eskatuaren, abian herri guzti jarraiten egin garean, jarraiten zertzagoa eta dekalogoa edo hori pixkat lanketa zertza bat egin direzke adibidez sortu diren, herri galdeketekin sortu diren taldetxoekin, Karrekin, Demoarso, eta horien komunikazio tamainen jarraiten. Bai, hori egiten da, horiekin galdeketa egiten dutenekin bai, honeko beste guztiekin batzukin bai, bestekin ez, batzuk pila bat implikatzeia, beste batzuk tiraka ibili behar da, eta urten zer, justu ditzen da. Errealitateak oso anitza dira, nik balioa emango nioke zu jarri dezun zirriborroari. Osa diot, kaosak badauka ere bere balioa horretan, ematen du sensazio bat, jendea bere kaxa autoantolatzen denean eta badauka puntu bat, gero hori batzutan freskotasun hori galdu egiten da. Eta oso zaila da horreka hori mantentzen, jendeari utzi bere kaxa egiltzen, bi pintzela eman da eta badi joa eta ze guapo, eta gero bestea hor eskaz gabiltzanean indartzeko dinamikak eta horrekoak. Nik balioa emango nioke dinamika hori ere. Hor agertzen direnan perfil oso makara eta nik kriston ilusia egiten dik. Gero hori beti bidatzeko aukera, baina behintzat norbait agertu da prest hori egiten, hori da. Minimotara joz, ziurrenik, bere iztuko nuke batetik zer den barne komunikazio eta bestetik zenolako helburuak nahi dituzuen lortu alako egunerokotasunean edo alako eventu handiak montatzen dituzienean. Nire ditzen zait, horietan oso gauza simplea izan daitekela eta oso erantzun potentzia izan daikatela. Esate baterako, arbelan hashtaga jartzea edo herri bozketa egiten duzuenean wifia egotea. Eta gure esku dagoen izan zenean aurreko urtean, nik uste galdetu nuela San Mamesen, hashtaga zein zen eta ea wifirik zegoen eta ez zegoen. Eta orduan zirriborroa zurekin erabat ados, kasi dekalogoarekin, baina gadosago nago zirriborroaren ideia horrekin, baina zirriborroak behar du bidea entzuna izateko, eta orduan alako tontakerik wifia, eskolan egon dadila, eta hashtaga leku guztietan eta jende guztiari banatu paper tiki-tiki bat benetan interesa jar dezan irakurtzeko eta jakiteko zer den ondo zagoen hor, eta esan tuiteatu. Hori bada helburua, eta hau esaten ez badut me muero. Nik komentario txiki bat, egual esakeri bada, baina iruditu zait, kontrasan puntu gara gona herrietan gogoa jartzarekin eta gero aterpe izan nahi izatearekin. Planteatzen duzuen gara bidea da, zuek herrien bertxiotzen duzuek, eta alderatzez izan behar du. De hecho, punteus nazionalak egunerokotasuna baino puntualki, nik izan duantzera, puntualki dauza ekimenak, eta behar bada herri mailakoa dinamikoagoa da, presenteago dago, luzatu daiteke ekimen edo iniziatiba konkretu batetik aragoa dutegian. Arraroa egiten zaiz, zirriborroaren adera bat dago, esaten ari zentenarekin, baina azkenean baldin bada kaotikoa den zerbait antonatzea, justu planteatzea zerbait zentralizatzera, ikusten zaiz, ez da baten bat, esan nahi zanko bat nahatu erantzu primeran, baina erdetzala kritika bat zentzeko, eta zara pixat arraroa egiten.
Zentralizatzea baino da islatzea, ez? Azkenean jendeak herrietan egiten badu, baina herritik ez bada ateratzen eta... Baina nik adibidez jasotzen dute sortu nahi. Gure esku dago zaratzeko inirak jasotzen dut. Eta impacto gehiago daukan eregan, gure esku dago nazionalarena baina. Azteko ez ditu alako inbeste jasotzen, gure esku dago zarautzekoa. Osa, nola bizi duzun, zure herriko gure esku dago, edo nola bizi duzun, gure esku dago nazionala ere behar bat ez da berdina. Baina batak ez du besteak entzen. Osa, nazionalan erantzukizuna da, plasmatzea egiten da noi. Ez da zentralizatzeagatik eta betik, goitik berako egituroi. Osa, eta justu kontrakoa da. Guk islatzea gertatzen dana, ze badaude herri batzuk, badibidez, zuzenen beraiek bialtzen diena informazioa da bidei, eta beste batzuk ez dutena ezer ez iragartzen orduan. Guk ohar bat bialduan alimena basteburu baten komunizte gukakita denek zer egingo duten, eta edabide horretara bialtzea informazioa egiten, esatea azpeitin hau da, baina Nafarroan bai hau egiten. Baina hori barra komunikazio soia izan daiteke, ez daukazetan proiektziko batetik kanpora hori dana zabaltzea. Esan nahi duena da, obviamente zuen jakin gara duzu zer egiteko. Koordinazio hori ezin bestekoa da, nik uste duen honek bestakuna bai horrela egingo badu ez. Baina beste gauza badaztu zure tresnak erabiliko ote dituzun justu jaso duzun guzti hori bidaltzeko. Edo zarauzko gure esku dago bertxiotu behar ote duen, gure esku dago ari dela pentsatzen urrengo urtean irudizakak egitea. Norabidea izan behar duen, ni bertxiotzen dut herrietakoa, ez, norabidea. Baina, bueno, bibiaz eta berrikoa. Oso interesantea. Ez diko gatu bibia, tena horrekin gauden. Baina, lanketarekin barra eman zuen bihar gure lanen ingurun nahi deu egurra ematea. Eskerrik asko. Eskerrik asko kasu guztiei eta tratatzaile guztioi. Hasiera batean ikasle ditzen zituztegu, baina jatzarete ikasleak eta gure eskerrak ikasleak ere. Aldatu dugu planteamentua bizka bat, lantzak genuen, ea hiru lantan desberdin egin nahiko genituzken eta goitzak aukeratu zein nahi duen. Eta azkenean, buelta eman diogu proposamenari eta zelan zen, planteamentu akumulatibo bat egingo dugu, hori gala esan zen, ezta? Orduan, bihar goizeko 10:00 aurrera, hasieran ordu erdi hartuko dugu, bakarrik ordu erdi dinamika azaltzeko, gutxi gora bera. Hor ja bai, borratuko dugu gure buruak aurkeztuko ditugu. Eta gero, hirurei ekuko dugu. Lehenengo ondo iruditzen bat daizue, eta eko ezakegu ezagutza eta neurketa modu berriak, ekimenen erronkak hartuta oinarri. Bigarren bloke batean, komunitate egintza eta dutasunaren teknologiak, dutosek planteatu dituen lerroan inguruan, eta amaituko dugu, gure esku dagoeneko lagunek, nik uste dut oso modu interesantean planteatu dituzten galderei erantzuten. Beraz, bihar egurra, erantzunak, lana eta espero dut jolasa. Eskerrik asko.